Tradizioa ez da vitrinetan eta museoetan gordetzen. Keinuetan, begiradetan eta lan egiten duten eskuetan bizi da. Auzo bakoitza mundu bat da. Bere zao, Olabarrieta, Zubillaga, Larraina. Bakoitzak bere harima, bere jendea, bere historia. Festak heltzean, herriak bestelako aire bat hartzen du. Sanmiluetan, erromeriaren useiaz betetzen da airea. Eta korpusetan, balkoiak oazal bordatuz estaltzen dira. Eta kaleak iliz jazten dira. Isiltasunaren eta errespetuaren artean egiten du aurrera prozesioak. Dantzariek alde zaharreko harriak dardararazten dituzten bitartean. Hemen, jaia ez da antolatzen. Berez sortzen da, norbait kantatzen hasten denean. Historiak menditik jaitsi eta zuaren beroan kontatzen direnean. Familia bakoitzak altxor bat gordetzen du. Pasadizo bat, sekretu bat, esaera bat, edo inor frogatu ezin duen ipuin bat. Hoi bai, inor ukatzera osartzen aztena. Izan ere, oinatin, istorioak ez dira irakurtzen, sentitu egiten dira. Erdi erdia emango dizu
onak badira, baina bihotzak dio, zoaz Euskal Herria. Herrialde guztietan, toki onak badira, baina bihotzak dio, zoaz Euskal Herria. Zoaz Euskal Herria, Euskal Herria, Euskal Herria, Herria. Baratzeko pikuak hiru txorten ditu, baratzeko pikuak hiru txorten ditu, neskamutik zalea, hankakarin ditu, hankakarin ditu, hankakarin ditu, hankakarinak eta buruarin jago, hankakarinak eta buruarin jago, dantzan hobeto baini, harta jorra baino, ai, ene, amikere nanukere, ai, ene, azuneko zenuke, ai, ene, amikere nanukere, ai, ene,